Arratsaldeon guztioi, berriz ere, ongi etorriak izan zaitezte. Hirugarren, mintegi honetara. Dakizuen bezala, azkeneko txanpan gaudeia da. Como nos gusta decir aquí en Donosti, estamos con la traca fina. Hau da, azken txanpan gaude horrela gustatzen zaigu esatea ezer baino lehen gogoraztea, COVID neurriak errespetatzeko, gure ezinbestekoa dela, maskara ondo jarrita izatea, eta aretoko langileen jarrabideak bete behar direla. Atzo arratsaldean proiektu komunitarioei, ingurumenari eta giza eskubidei lotutako baliabide pedagogikoak aurkeztu ziren gaur goizean, ekopedagogia, hezkuntza ekosoziala, ozeanoen egoera eta lurraldearen defentsarako aktivismoari laguntzen dioten hainbat material ikusi ditugu. Hoe guztiak ingurumen eskubideak bermatzeko estrategiei lotuta daude. Oinarrizko eskubide horiek osasunerako eta hezkuntzarako eskubideak bermatzen dituzte. Baita hondamendien eta klima aldaketaren ondorioz gure testuingurutik alde egin beharrez izatea. Jakinarazi etxetik jarraitzen gaitu zuen hoi, txataren bidez parte har dezakezuela, bai zuei, bai hurbildu zareten pertsonei, ekei taldearen traolak hauek dira. Traola eskura mintegia, traola eskura seminarioa edo traola eskura summit direla. Edo eskola zentroatik eta dezakezuela bere sareen bidez abildua eskura puntuaieten. Gaur arratsaldean ingurumen eskubideen eta berdintasun eskubidearen arteko inbrekazioaz hitz egingo dugu. Eskutik doazela ulertzeko eratzukizuna eta erronka ditugula azalduko dugu. Kontuan izan behar da diskriminazioa ez dela ausazkoa eta genero ikuspegiak eta ekologismoak eskutik joan behar dutela. Euskadin gaur egun Euskal Hezkuntza Sistemarako hezkidetzako bigarren planaren pean gaude. Berdintasunerako eta tratu onerako bidean hezkidetza eta ekologia eskola bat nahi dugulako. Ikasleek balio horiek barneratzeko aukera emango duena. Eta bestalde batetik, kohezitzaileak diren espazio informalak nahi ditugu, ingurumena errespetatuko dutenak, sexuagatik diskriminatuko ez duten eta ekosistemekin horrekan bizitzera eramango gaituzten espazio pedagogikoak eta topaketa dialogikoak. Feminismoa eta ekologismoa batzeko eta horiek hezkuntza maila formalera edo informalera eramateko jaio herrero daukagu. Hezkuntza ekofeministarako postulatu batzuk zirriborratzera datorrena. Bera konsultora da eta ekologia politikoaren barruan lan egiten du bai feminismoan eta jasangarritasunarako hezkuntzan. Gizarte eta kultura antropologian lizentzia duna, gizarte hezkuntzan diplomaduna eta nekazaritzen ingenieri teknikaria da. Eta hezkuntza teorian eta gizarte pedagogian ikasketa aurreratuen diploma du. Gaur egun, Garua Soziedad Kooperatibako bazkidea da eta Espainiako hainbat unibertsitateko irakaslea. 30 liburu baino gehiago idatzi ditu eta hainbat komunikabederekin kolaboratu ohi du. Madrilgo Universidad Complutense Fundación Nagusiko ingurumen ikasketa eta informaziorako zentro Complutenseko koordinatzailea izan zen, bai eta FUEMeko zuzendari nagusia ere. Duela hamarkada batzuetatik hona bere jarduera profesionala gizarte mugimenduetan aktiboki parte hartzearekin bateratzen du. Bereziki mugimendu ekologistan. Ekologistak martxan erakundeko kide ere da eta erakunde horretako koordinatzaile konfederala izan zen 2005 eta 2014 artean txalo bero bat beretzat. Maskara kenduko dut. Ken daiteke eta beti plazer bada. Arratsaldeon denoi, eskerrik asko, lehenik eta behin, gonbidapenagatik, niretzat plazer handia da espazioa duzuekin partekatzea. Eta partekatuko dugun denbora honetan, perfilatu egingo du zer deneko feminismoa, behar badazuetako batzuk ez duzue terminoa oso ondo ezagutzen eta pentsamendu korronte hau behar bada ez dezue gehiegi ezagutuko. Hau da, ulertzea ze lotura eta ze konexio dagoen begirada ekofeministetik aukera eta tresna gisa eredu sozial baten aurrera egiteko eta giza eskubideak erdigunean jartzeko. Ondora konektatzen diren
modu banan ezin batean, eta ideia batzuk eman behar ditut, jakiteko nola egin dezakegun aurrera, eta baitera proposamen bat egingo dut, ikas material batzuen inguruan, seguren ez asko daudela, baina niri garrantzitsuenak iruditzen zaizkidanak partekatuko dituzuekin. Hasiko naiz esaten ekofeminismoa pentsamendu korronte bat dela eta mugimendu sozial bat ere aldi beran. Niretzat hau guztiz garrantzitsua da. Hau da, nik ez dut pentsamendu korronte kritikorik aintzat esten, ez badute goitik bera iraultzen eredu hegemonikoak orain definituko ditudanak eta bizitzaren kontra daudenak. Kontziente izanik non dauden egiturazko arazoak eta jakinezkero nola izan daitekeen lan hildoak, haiek erabiliko ditugu pentsamendu korrontea eta baita ere garapen sozialak ze lotura duen. Zer da ekofeminismoa? Elkarrezketa potentzial bada. Mugimendu feminista sortu duenetako bat, mendeak dituena eta bere helburutzat duena kultura mailan, simbologia mailan, ekonomia, politika mailan, emakumeen mendekotasuna gainditu nahi duena gizarte patriarkaletan, gero sartuko naiz horretan, eta gero mugimendu ekologista. Mendebaldean mugimendu gazteagoa dena, mugimendu hori esan genezake aktiboki kada askotako historia duela, baina gaztea da erlatiboki. Eta horrela egiturazko tentsioak argira aterako ditut gizarteak nola antolatu diren ikusteko, batez ere mendebaldeko gizarteetan eta industrialetan, eta bizitzaren logika. Horrek eusten baikaitu planeta honetan, mendekotasuna hitz egiten dugunean, pentsatu behar dugu oinarrizko harreman badela eta harreman hori da edozen espezie bizidunak duena. Hau da, gure espeziea, giza espeziea txertatuta dago bizitzaren tramo batean eta ezin du naturari gabe bizi, naturaren parte gara. Eta naturaren parte denez gero nolabait logiken mende gaude, bizitzaren trama antolatzen duten logika hoien mende gaude, zikloen amaierak besteak beste eta baita ere mugen auzia. Gure planeta, lur planetak muga fisikoak ditu. Ez berriztagarria den horretan eta baita ere planetaren isurbideetan hondakin guztiak degradatzen dituztenak. Aldaketa klimatikoa planetaren isurbideen gainezkatze bat besterik ez da, kasu honetan karbonoarena. Muga fisikoak dituen planeta batean bizi baldin bagara, begi bistan dago, ezer ezin dela planteatu, ezer ezin dela hazi modu mugagabean, ezer ez esaten dudanean, esan nahi dut esate baterako baso bat, hiri bat, edo baita ere metabolismo ekonomiko bat. Hau da, ekonomia antolatzeko modu jakin bat. Ze gertatzen da? Ekonomia konbentzional hegemonikoak, gaur egun bizi dugun hori, ekonomia horiek ez dituzte mugak kontutan hartzen. Etengabe hasi nahi dute azalera baten gainean, baina azalera horrek bere mugak ditu noski. Beraz, krisi ekologikoa zer da? Talka fisiko bat, metabolismo ekonomikoen artean, mugagabeki hasi nahi dutenak materialak erauziz, hondakinak sortuz, eta bestalde batetik planeta zeinen mugak gainditzen ari diren. Datorren urtean, 2022an, 50 urte beteko dira Meadow txostena argitaratu zenetik planetaren mugei buruzkoa. Erromako klubak sortu zuen eta 1972an planteatu zuen hainbat proiekzio eta azterlanen bitartez, bidera ezina zela planetan herritarren hazkunde mugagabea. Planetak mugagabat ditu. Txosten horrek azaltzen zuen nola bilakatuko litzateke gure atmosfera, gure meak, biodibertsitatea, ez ba genu frenoa jarriko. Eta gaur bizi dugun egoera proiekzio horiek guztiak
frenoa jarri ez dugunez, ematen du lertzen ari direla gure aurrean. Baina gizakiak ez gara mendekoak besterik gabe, baizik eta izaki interdependenteak gera. Zer esan nahi du horrek gizaki bakar baten bizitza bakarrik egonda bidera ezinezkoa da. Norbait erditu behar dugutaz mundura iristeko, baina jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, pertsonek behar dugu denbora asko, energia asko, lan asko, zaintza lan asko, abian jartzen dutenak beste pertsona batzuk. Begibistakoa da jaio berri batek ezin duela bizirik iraun lehen urteetan inork ez badu zaintzen. Ez gara bakarrik musu emateaz edo besarkatzeaz edo izen bat emateaz. Edo ezin kulturak egiten duena, izaki bat hartzen duenean da, izen bat eman eta jantzi. Gure buruari maitatzeko ere, autoestimu bat garatzeko ere, pertsonek behar dugu gure burua komunitate batean islatua ikustea baloratu egiten gaituztela. Baina ez bakarrik haurtzaroa, egiten behar ditugu afektuak eta zaintzak besteak beste, baizik eta ari gara altxatzeaz, oheratzeaz, lo egiteaz, elikatzeaz, lan material askori buruz ari naiz gertatzen ez badira, bizitza txiki horrek ezin du inola ere aurrera egin. Beraz, haurtzaroan gertatzen den hori berriz ere gertatzen da zahartzaroan. Oraindik ere berriki gogoratzen dugu itxialdia eta pandemiaren lehen etapak eta ikusi ahal izan dugu gure etxean itxita zer ari zen gertatzen zaharren egoitzetan. Espainiako estatuko puntu askotan, baita ere Europako beste herrialde batzuetan ere ikusi genuen adinekoen zaintza eskubide bat izateaz gainera, zaindua izateko eskubidea, baita ere baldintza honetan zaintzeko eskubidea, hori salgai bat bihurtzen dela. Hau da, adineko bizitza lehen gaia bihurtzen denean zaintzaren salgai gisa. Zer aurkitu genuen egoitza askotan, haietan lan egiten zuten pertsonek altzuten guztia egiten zuten, baina ez zutuztela bitartekorik gaixotzen ziren pertsonak hartatzeko. Eta gainera oso bizkor gaixotzen ziren. Asko esaten du horrek gizarte bati buruz. Hau da, nola zaintzen ditugun adinekoak, horrek adierazten du zein egoeratan dagoen gizarte hori. Gogo eta garrantzitsu bat egin beharko genuke, hain zuzen ere ze gertatu zen gure adinekoekin. Batzuetan etxeetan bakarrik zeudenak, eta beste batzuk egoitzetan non ez zeuden bitarteko nahikorik haiek zaintzeko. Hemen egia da, gure gizarteak oso zahartuta daudenak. Eta pertsona askok ezin dute ez jeiki, ez oheratu, ez kalera atera, ez bere burua garbitu, ez eta bazkaria prestatu. Eta berriz ere behar dute lan denbora haundia, beste pertsona batzuk ematen dutenak normalean beste belaunaldi batzuetakoak, lortzeko bereziki zaurgarria den bizitzako azken etapako gorputza behar bezala zainduta egon dadin eta manten dezan bizitza duin bat. Ez dira txikiak eta zaharrak bakarrik, baina pentsa dezagun baita ere dibertsitate funtzionala. Dibertsitate funtzionalaren arabera egongo dira pertsona batzuk ezingo dutenak bizirik iraun ez baldin badaude beste pertsona batzuk beren inguruan daudenak etengabe. Edo gutako edozein gaixoaldi batean eta ez naiz gaixotasun larri batetaz ari, adibidez zangoa puskatzea gertatu diteke laguntza behar izatea zuk bizi ahal izateko eta gauza egunerokoak egin ditzazun. Beharrezkoak dituzunak. Honekin esan nahi dut, ez dagoela pertsona bakar bat munduan, bere burua, erabat buru jabe autonomotzat jo dezakenik. Hau da, badira pertsona batzuk, erabat autonomotzat jotzen dutenak bere burua, independenten gisa, baina gertatzen dena da, ez direla existitzen. Inor ezin du biziraun ez baditu pertsona batzuk inguruan. Inork ezin du biziraun ez baditu behar dituen zaintzak jasotzen bizi ziklo bakoitzean. Ze gertatzen da? Historia osoan zehar eta berezik eta leku gehienetan normalean gorputz zaurgarri ez arduratu diren pertsonak
Hau da, behar larrian dauden pertsonen gorputzez arduratu direnak normalean emakumeak izan dira. Eta emakumeak ez hobeto hornituta gaudelako genetikoki zaintza egiteko. Bereziki eta gehien bat emakumeak izan dira, gizarte patriarkaletan bizi garelako gehien bat, eta modu ez askean esleitzen diete eginkizun hori emakumei. Horrela esaten dudanean, esan nahi dut hezkuntza prozesua, esate baterako horregatik oso garrantzitsua da hitz egitea hezkidetzaz, eta zaintza erdian jartzea. Hau da, haurrak txikiak direnetin, adibidez, hezkuntza formalera joaten geranean, eta baita ere familiaren esparruan lan egin beharra dago ze gizarteratze prozesuak nolabait modu sotil eta batzuetan oso modu ez intentzionalean lortzen du neskek bere gain hartzea zaintzaren ardura batez ere familia ingurunean. Feminista batzuek zerbitzu familiar derrigorrezkoa deitzen diote. Baita ere, hitz egin nahi dut, aipatu nahi du ze kontzeptu lortzen dugun maitasunaren inguruan, gizarteratzearen ondorioz, maitasuna batzutan uko egiteari lotuta, sakrifizioari lotuta, askotan baita ere denborak beti ere beste pertsonaen desiraren mende jartzea, maitasunaren kontzeptua nire ikuspegitik, erreziprozitatea behar du. Behar du elkarrenganako babesa, maitasuna gauza zoragarria da, baina badira hainbat begirada maitasunaren gainean lotu egiten dutenak sakrifizioari. Ez eki gogoratzen zareten iragarki batetaz, duela 2-3 urte atera zena, biltegi almazen handi batzuk, amaren egunean egindako argazkian agertzen zen emakume bat, 41 urtekoa, oso ondo jantzita, oso ederra, eta azpian jartzen zuena, azpidatzean jartzen zuena, 180 ematea, 105 sakrifizioa eta 105 dedikazioa, eta hitz handia zen maitasuna. Hau da, maitasunaren ideia, sakrifizioari eta uko egiteari lotuta norberaren desirei uko egitea, eta etzen apelazio bat egiten erantzunkidetasunari, pertsonen zaintzaz arduratzeko orduan. Baita ere beldurra dugu hor. Beldurraren ondorioz emakume askok ez diote zaintzeari uzten. Mugimendu feministak azken urteetan indar handiarekin atera du ze indarkeria dauden, ze indarkeria matxistak dauden, bere izozmendiaren gailurra dutena hilketetan. Baina ezkutatu egiten dutenak denboraren apropiazio handia, beldurra ere bai. Emakume batzuk sufritzen dutena gehien bat seguru sentitu barko luketen lekuetan, beren etxeetan. Alegia, beraz, elementu horiek guztiak elkartu egiten dira eta esleitu egiten zaie lan hori gehien bat. Ez bakarrik doain egiten dena etxeetan, baizik eta gertatzen ari dena zaindu egiten den leku askotan, ordainpekoetan, adinekoen egoitzetan, garbitasun guneetan, eguneko zentroetan, zaurgarritasunak dituzten pertsonen zentroetan, normalean ogibide feminizatuak eta horietako batzuetan lumpen proletario bat izaten da. Gaizkien ordaindutako lanak izaten dira merkatuan, babes gutxiena duenak, askotan ez dituzte langileen estatutuak eskatzen dituen baldintzak betetzen langileentzat, eta askotan eta gehien bat emakumek egiten dituzte lan horiek. Ez dakit gogoratuko duzuen, pandemian zehar gobernu zentralak definitu behar izan zuenean zeintzuk ziren funtsezko lanak, segurenez pertsona asko sorpresa hartuko zuten. Langile askok soldata altuak dituzenak eta egun batzuk gelditu zitezkeen etxean ezer gertatu gabe, baina beste langile aldi bateko langileak eta gaizki ordainduak eta lan
maskulinizatuetan, garraiolariak esate baterako, normalean ezin zioten lan egiteari utzi gizarteak zutik iraungo bazuen. Baita ere etxeko andreak oroar sostengatu egin dutenak pandemiarekin zerikusia izan duten guztiak. Ze egon ziren gaixo gehienak ez ziren erietxetara eraman. Gainera eskoletara joan ezin zuten haurrak etxean egoten ziren. Azterlan batzuk egin ziren Valentziako Unibertsitateko Ekonomia Fakultatean egindakoan eta neurtu egin ziren zenbat dedikazio denbora handitu zen pandemian eta datuek erakusten zuten desoreka oso begibistakoa zela. Kontutan hartuz nork egiten zuen, gizonak edo emakumeak. Eta denbora horren handitzea oso handia izan zela. Beraz, izaki mendekoa gara eta lurraren muga fisikoei lotuta gaude. Interdependenteak gea, ez gara biderezina bakarri bagaude, eta zaintza eta arreta behar dugu gure bizitza osoan zehar. Esan nahi duena da, giza bizitza bat denboran mantentzeko, bizitza bideragarria izateko eta iraungarria izateko eta gainera duina izateko, beharrezkoa da harreman bikoitz hori mantentzea. Hau da, harremanak izan behar ditugu naturaren ondasunekin behar duguna ekoizteko. Ez dago elikagairik naturari gabe, ez dago teknologiarik naturari gabe. 165 ura gara eta guk ez dugu ekoizten. Hau da, ez dago bizitzarik naturari gabe, baina ez dago giza bizitza posiblerik inork ez badu lan egiten nahita hori mantentzeko. Giza bizitzak ez dira bakarrik mantentzen, eutsi egin behar dira nahita. Eta ez balin badago lan hori, atzetik ez balin badago dedikazio hori, ez da posible ugalketa soziala bermatzea. Ikuspegi feministetatik, bizitzaren jasangarritasuna deitzen diogu, honako prozesu honi, bizitza sostengatzeari. Eta gainera ez nola hala, baizik eta duintasunez. Horregatik, askotan entzun dugu azken urteetan, eta horren beste entzun dugu, agian bere zentzu galduko du. Hau da, zer den bizitza erdian jartzea? Bizitza erdian jartzea esaten dugunean, zer esan nahi dugu. Eta hobe da zehaztea, ze bestela airean geldituko da zintzilik. Zer ari gara esaten? Oinarrian esaten ari gara? Lortu nahi dugula politika, ekonomia, kultura eta eguneroko bizitzak antolatzea lehentasun eztabaida ezin baten inguruan. Hau da, bizitza onaren sostengu horretan oinarritu behar dela. Eta hori esan beharra dago, ze une honetan ekonomia hegemonikoak eta politika hegemonikoek ez dute lehentasun nagusi gisa. Bizitza duinak sostengatzea mundu guztiarentzat beste lehentasun batzuk dituzte. Besteak beste hazkunde ekonomikoa, kapitalaren irabazi tasak handitzea, eta politika eta ekonomia eta iruditeria kolektiboetan sartzea, ideia hau. Ez baldin bada ekonomia azten, ezinezkoa da bizitzak sostengatzea pertsona guztientzat. Ez baldin bada behintzat kapital tasak azten, bestela ezin dugu bermatu estaldura dagoela giza eskubideetan. Beste ikuspegitik hitz egiten dugunean, pentsatzen ari gara politika eta ekonomia guztiz desberdin batean beste adierazle batzuk dituenak. Eta abiatu egiten dela beste lehentasun desberdin batzuetatik. Nire ikuspegitik, ekonomia, politika eta kultura nagusiak une honetan gerran daude bizitzarekin. Eta gerran daude bizitzarekin, oinarrian ez direlako kontziente eta suntsitu egiten dituztelako ekomendekotasun harremanak eta baita ere interdependentzia harremanak. Ez daukat astirik zehazteko, baina elementu batzuk azpimarratuko ditut jakiteko zer esan nahi dudan bizitzarekin gerran esan nahi izaten dudanean. Une honetan, giza endemismo bat kenduta, oraindik ere solte dagoena, ia mundu guztiak aitortzen du, etengabe ukatu dena. Hau da,
aldaketa sakon baten aurrean gaudela, sistema klimatikoren desegonkortzea handi baten aurrean gaudela, berotze globala. Zer da joko arauak aldatu egin direla, bizirik dagoen guztian aldatu egin dira euri erregimenak, baita ere ze modutan ugaltzen dire landareak eta laboreak nola funtzionatzen dute, handitu egiten dira lehorteak, esate baterako Espainiako estatuan, prozesu bizkortu bat dugu ipar eta hegoaren artean, eta mediterraneozazio bat dago hegoaldean suteak, hotz uholdeak, eta egiten dutenak da jokoan jarri, ez bakarrik bizitzak oroar baizik eta sistema ekonomikoa funtzionatu duen bezala. Este cambio climático que se dice muchas veces como la pandemia, que es una cosa que atraviesa. Guztioi eragiten digu berdin, egia da gorputz guztioi eragiten digu, eta pertsona guztioi, gorputz guztioi, baina ez modu berean. Hor baude alde batzuk klasearen arabera, nor nozitzen ditu ondorio txarrenak, berez pobreziagoeran bizidianak. Hor badago joera bat, etniarena edo jatorriarena. Ez dute berdin bizi hegoaldeko herrialdeek, herrialde nekazariek, eta gainera horiek ez dute hainbeste eragin klima aldaketan, baina tira gauza bera gertatzen da, klimarekin, bererekin, hotzarekin eta beroarekin, ez da? Emakume adinekoek sufritzen dute gehien hor. Eta beroaren kasuan, alderantziz txikienek eta zaharrenek sufritzen dute gehiago. Dibertsifikazio edo aniztasun funtzionala dutenek ere gehiago sufritzen dute, eta gero genero joera ikaragarria dago. Adibidez, Indonesiaren kasuan, Asiaren kasuan, nor hiltzen da lehen unean, ez? Uholde bat etortzen denean. Hor, emakumeen proportzioa ikaragarria da, 85% hildakoen artean, ez? Emakumeak dira. Hasteko, emakume horiek kultura dela eta ez dutelako igeri egiten ikasi, baina bigarren mailan baita ere etxean daudelako, eta une horretan jendea ateratzen saiatu direnak, direla oso txikiak direnak edo eta baita ere zaharrenak, beraz eragina oso ezberdina da kasu horretan. Egozteari buruz egiten dugunean, espulsioari buruz egiten dugunean, behartutakoak, migrazio behartu ez hitz egiten dugunean, hor zein da joera? Jatorria nabarmena da, baina baita generoarena ere. Zer egin nabarmena dauka hor. Emakumei askoz gehiago eragiten di horrek ere, eta txosten guztiek hala diote. Klimaren eraginez. Jakina. Ez bakarrik biktima diren aldetik. Agente aktiboak, eragile aktiboak ere badira klimaren aurkako borrokan. Leku guztietan, mundu zabalean. Beraien ekarpena, beraien ezagutza, ezinbestekoa da. Erabat ezinbestekoa egoera aldatzeko, egoerari buelta emateko. Hor, oinarrizko eskubide bat dago, eta da, zauden leku hortan bizi ahal izatea, bizitzen jarraitu ahal izatea. Beraz, generoaren joera hori, ikaragarria da. Beste gai bat aipatu nahi dut, asko gutxiago aipatu dena, azken egunotan gehiago, baina nire ikuspegitik oraindik ez dugu nahikoa sakondu arrazoietan, zergatietan. Energia fosilak eta mineralak murrizteari buruz. 2006an, energiaren nazioarteko agentziak petroleoaren gailurraz edo tontorraz hitz egin zuen. Petroleo konbentzionalaren tontor horrek zer esan nahi du? Ateratzen dugun petrolio horren galera babesteko edo estaltzeko ez daukagula, nahikoa edo ez daukagula ezer, ezta? Eta gaur egun ongarri kimikoez ari garenean, edo makinez ari garenean, nekazaritzen abiltzen direnak, eta bar, horiek guztiak
petrolioaren menpeko dira, baita garraioa ere. Eta nahikoa da, supermerkatura joatea eta ikustea zainzuri horiek nondik datozen, ezta? Egunero produktu ezari gara, jakina. Ikusten dugu, elikagaiak gurera iritsi aurretik, kilometro asko eta asko egiten dituzela. Populazioaren 75% ez da elikadura horretatik bizi. Eta hori da populazio pobreena, sasoiko elikagaiak hartzen dituzte, oso gertu sortzen direnak eta inguruko lurraldeetan landatutakoak. Horregatikan zaurgarritasun ikaragarria daukate, ez direlako elikadurari dagokionez, ez direlako bere gainak. Orain, Europa aberats horrek ez ditu bere elikaia sortzen, eta orduan bidea itxiko balitzaie beste gai horiei desagertu egingo litzateke, Hiriei buruz ari garenean. Pentsa dezagun, hiri handi bat, non ez den ezer ekoizten, bizirik egoteko ezer esan nahi dut, dena bertara ekarri behar da, beste lekuetatik, elikagaiak, ura, gauza prestatuak, baina bestalde galtzen danen guztia egotze egin behar da, atera egin behar da. Hondakin guztiak bota egin behar dira, ez? Filomenaren kasuan ere uste oso argigarria da, finko bat bezalakoa da, ez? Une horretan, alako batean, Kastilako meseta oso aurko errepide guztiak beteta, ez da? Hilara ikaragarriak, kamioiak bideetan ezatzera ez aurrera zaudelako, ez da? Eta orduan, energia fluxu hori batean etengo bazenu bezala, gertatu da, ez da? Eta hor konturatzen zara zenolako mugikortasun maila behar dan hiri bati eusteko. 1.800 milioi bizi gara une honetan, planeta honetan, eta horietako 40% gehiago hirietan bizi gara. Beraz, energia fosilaren gainbehera hori, gakoa da, giltzarri da. Zer gertatzen ari da hor? Horri erantzten baldin badiogu klimaren aldaketa, horrelako apostu bat etorri da agenda politikoetan, bestelako transizio batera, energia berriztagarrietarako transizio bat. Logikoa da eta onuragarria da. Beharrezkoak izango ditugu etorkizunean, baina zein da arazoa? Energia berriztagarriak bai dira gai gizakien beharra erantzuteko, baina ezin dute petroleoaren maila berean egin. Zergatik hasteko petrolioa iturri energetiko bat izan delako, izugarrizko gaitasun energetikoa izan duelako, beste edozein iturrik baino gehiago, ez autoak mugituko ditu, fabrikak mugituko ditu, eta bar. Bigarrenik, garrantzitsuago dan beste zerbait ere badago, energia fosiletik pasatzea energia berriztagarrietara, hori egiteko ikaragarrizko mineral kopuru handiak behar ditugu, eguzki plakatarako, adibidez, tantalio, litio, telurio, indio, galio, kobrea, kobaltoa, horietanak behar dira hori egiteko, eta horiek ere murritzak dira, eta horieteko batzuk iritsi dira, lehen aipatu dugun gailur horretara, ezta? Eta mineral horiek erabili nahi dira baita ere, orain arteko konbustio autoetatik auto elektrikoetara pasatzeko. Baina jakina, auto elektrikoa ez da ezerezetik etorriko, minerala behar dira horretarako. Eta digitalizaziorako ere, ekonomia digitalizatzeko ere, ezinbestekoa dira ordenagailuak, mugikorrak, eramangarriak eta bar. Horiek guztiek mineral kopuru erraldoiak behar dituzte. Esan nahi dut horrekin? Ikusten duzunean, komunitate zientifikoak zer esaten digun dauzkagun erreserbei buruz hitz egiten dutenean, aurre ikusi zatozen urteetan aterako direnak, eta kontuan izan da baita ere, estrakzio teknologiak hobetuko direla. Eta aldi berean, begiratzen baldin baduzu zer egin nahi den horregatik, kontuak ez dira ateratzen. Edo ateratzen dira,
etekina zati txiki batek besterik ikusiko ez badu. Eta ze ikusi dauka horrek generorekin, asko, nun ateratzen ari da, nun erosten ari dira mineral horiek guztiak, petrolioez hitz egiten baldin badugu, Siria, Libia, Iran, Afganistan, gas naturalen kasuan, Venezuela, Kolombia, Nigeria, mineralez ari baldin gara, herrialde berak izango lirateke, Afganistanen kasuan, litio ugari dago bertan, Afrikako herrialde asko aipatu beharko genituzke, eta Latinoamerikako zati handi bat eta hitz egin beharko genuke. Eta leku horietan guztietan, gatazka handiak sortzen ari dira, baita gerrak ere, gerra formalak, eta beste batzuetan gerra ez formalak. Horiek gertatzen dira, enpresa handiak leku horietara iristen direnean mineralara uzteko, eta bertan bizidan jendeek aurre egiten dietenean, zertarako beraien bizitzeko moduak mantendu ahal izateko. Resistentzia eta artikulazioa herrialde horietan emakumeek egiten dute neurri handi batean, komunitateetan antolatutako emakumeak berta. Cáceres adibidez, eraila izan zena, edo Francia Márquez, zorionez hori ez dute akabatu, naiz eta saiatu dira Lolita Chávez, behar bada zuetakoren batek ikusiko zenuten, ze refuxiatuta egon izan baita Bilbon. Hori dira adibide batzuk, ezta? Zenolako emakume liderrak dauden lurra defendatzen dutenak, Latinoamerikaren kasuan, borroka latz batean ari dira, lurraldei eusteko eta azken batean bizitzari eusteko. Eta askotan zergatik egiten dute hori, denok behar ditugun baliabidei eusteko, ez bakarrik beraien komunitateek, ez? Beraz, hor ere, genero joera nabarmena da. Eta kasu askotan, emakume horiek jazarri egiten dituzte, kriminalizatu egiten dituzte, puta ditzen zaie, zorraz, ez gauzak, esaten zaie, sukaldera bueltatzeko, indarkeria sexuala jasaten dute bereiek eta haien alabak, eta hor, erresistentzia mugimendu oso bat dago, artikulazio mugimendu oso bat dago, eta nik esango nuke, giza eskubideen aldeko borroka handienetakoa dela, une honetan gertatzen ari dena munduan. Bioaniztasunaren galeraz hitz egin genuke, edo poluzioaz hitz egin genuke, kutsaduraz, batez ere gai hormonalez ari garenean, eta horiek askoz gehiago eragiten diete emakumei. Arrazoi fisiologikoa dela medio, ze grasa gehiago, gantz gehiago dauka emakumeak. Eta naiz eta oso argal egon, beti eukiko du gizon batek baino gantz gehiago. Eta horiek bildu egiten dituzte politzaile hormonalak adibidez. Eta horiek gaixotasun gehiago ekarriko dituzte emakumeengan. Endometriosia, minbizia, bularreko minbizia, hormonekin zerikusia daukatenak batipate. Jakinak gizonak ere bizi dute eragin hori, gizonek ere bai, baina neurri apalago batean aire kutsaduraz dihardugunean baita ere, gehien bat emakumeak dira baita ere hori nozitzen dutenean, gaixotasuna nozitzen dutenak. Gainera, aurrak eta adinekoak zaindu behar dituztenean gainera, ezta? Zer esan dut honekin, ingurumenaren krisiarekin zerikusia duen guztiak, badu joera hori, genero joera hori, eta intersekzionalitatea ezin du ahaztu, emakume hori beltza, migratzailea, lesbiana baldin bada, hor ezberdintasun gehiago sortzen dira, metatzen dijoaz ezberdintasun horiek. Tira, gerra hori, bizitzaren aurkako gerra horrek ekarriko du, azken batean ekozidioa, patriarkatuaren gerra baten da, arrazista da, alegia
gehien batera egiten die, historikoki lurralde mina moduan erabili diren lurralde horietan bizi direnak, eta gainera ezberdintasun ikaragarri ekartzen ditu, injustizia maila ikaragarri ekartzen dituzte gerra horiek. Ikuspegi ekofeminista batetik, giza eskubideak bermatzeko ezinbestean kontziente diren gizartetan egin beharko da, alegia ekomendekoak garela badakiten horietak. Ez gara magikoki iragan batera itzuliko, non petrolioa gure eskura egongo den, edota berriro klimaren orekak berreskuratzeko aukera emango liguken iragan batera. Ez, gauden lekuan gaude, eta hemendik eraiki behar dugu. Beraz, nola bermatu eskubideak, ez bakarrik eskubide politikoak, ez bakarrik parte hartze edo rekonozimendu eskubideak, ez bakarrik aniztasunezko eskubideak, zeinak oinarrizkoak dira, ez, baita eskubide sozialak eta ekonomikoak ere, horiek gehienetan bidean geratzen baitira. Bada ekonomilari bat, Kate Raworth izenekoa, Kate Raworth, berak liburu bat idatzi zuen, oso iruditzailean ere ikuspegitik, donutsaren ekonomia du izena. Eskema bat proposatzen du, eskema analitiko bat, eta esango nuke oso indartsua dela. Berak ala dio, gu zirkulu bat marraztu dezakegu, handiei samarra, eta hor, ingurumenaren zorua, de gases de efecto invernadero. Sabaia kokatuko dugu zirkulu horretan, ez? Hor bermatu beharko dugu edo ziurtatu beharko dugu temperatura ez dela igoko sabai horretatik, ez? Fosforoaren zikloa ziurtatu beharko dugu, hori gabe ez dago nekazaritzerik. Eta horrek emango digu sabai ekologikoa. Eta zirkulu horren barruan beste bat marraztuko du berak. Eta hor zoru sozial bat, beharren zoru sozial bat aipatzen du. Elikagaiak, etxebizitza, energiarako sarbidea, ura lortzea, zaintza, jakitea, behar duzun zaintza hori jasoko duzula behar duzunean. Jakitea, etzeala behartuta egongo nahi ez duzun hori zaintzera, ze une honetan emakume asko dago, gaizki tratatzen dituzten horiek zaindu behar dituztenak, edo aita amak zaindu behar dituztenak, eta horiekin benetako harreman toksikoak izan dituztenean, ezta? Eta sabai ekologikoaren eta zoru gutxieneko horren artean badago donut bat, eta hor sortu daiteke bizitza segurua gizateria osorako. Eta hori lortzeko, hori sortzeko, gure planetarentzako bizitza segurua sortu beharko dugu, baita animalientzat eta landerentzat eta mikroorganismo horientzat ere, horiek gabe ez dago bizitzari guretzat ere. Beraz, espazio horretan, gune horretan bai sortu daiteke segurtasuna. Eta hori, gure ikuspektik da, giza eskubideen espazioa, giza eskubideen gunea. Hor, gizaki guztiontzat eskubideak bermatuko ditugu, baina horretarako besteen gehiegikeriak eten beharko ditugu. Ze, ekonomikak ezin baldin badu gora egin materialki eta beheranzko joera batean baldin bagaude, ekonomiak ere hori egin beharko du. Nahita nahi ez, energia gehiago erabili beharko dugu, material gutxiago, lur on gutxiagorekin bizi beharko dugu. Eta hori komunitate zientifiko osoa planteatzen ari da une honetan. Esaten dute, adibidez, Europako Green Deal horren, hoiek aurrera eraman ezinak direla planteatuta dauden moduan. Hori horrela baldin bada, bi modu posible daude, eta hemen oso provokatzaile jokatuko dut.
Sousa Santosek aipatzen du lurraldeko fascismoa. Zer esan nahi du horrek? Sektore batzuetan, botere ekonomiko eta politikoa daukatenak, baita militarra ere, hoiek bizi estilo batzuk mantendu ahal izango dituztela, baina ezinezkoa dela beraien dauzkaten baliabide hoiekin. Baina baliabide horiek kanpotik etorri dira. Horrela bakarrik egin dezakete. Eta jakina, hoiek biali dizkietenak baliabiderik gabe geratzen dira. Lehen esan dut, ez da, Europa aberatsak ez balu utziko mineralik, elikagaik eta abar sartzen utziko, luke 2 hilabetean ere bizi iraungo. Ze behar dituzten materialen kopuruak ikaragarriak dira, eta horiek ekartzen dira jendea dagoen beste lekuetatik, bizitza dagoen beste lekuetatik, Europako mugetan, eta beste lekuetako mugetan ere bai, urraketa erabateko bat gertatzen ari da, unean, bueltan bialtzen da jendea, eta jende hori dator materialen gaiak datozen leku beretik, eta hori eskubideen urraketa ikaragarria da. Begi bistan gertatzen ari den urraketa bat, eta hori ez dira egiten ari soilik gobernuak, modu esplizito batean, esan ez jende horiek gutxiago balio dutela, ez. Bestelako diskurtsoetan ere egiten ari da, Europako Batasuneko giza eskubideen anparuan, ez da? Eta hori jarrera horiek erabat kriminalak dira. Berriz esango dut, generozko joera bat dago hor. Eta berdin zaio zein den gure identitate sexuala, baina argi dago kontuan eduki behar dela joera hori, ez generoko joera hori. Bueno, hori esan dugu egoera txarrean nola izango litzateke, baina egoera on batean, ez? Onbera batean. Onartu beharko genuke, inoiz ez dugula eukiko maila globalean behar ditugun mineral kopuruak edo energia kopuruak. Maila global horretan, jada ez dugu izango. Eta horregatik, gure bizitzan, etorkizuneko bizitzan, 3 printzipio errespetatu beharko ditugula. Giza eskubideak errealitate izan daitezen. Lehenbizikoa, izango litzateke sufizientzia printzipio bat. Behar dugunarekin, nahikoa denarekin bizitzen ikasi beharko nuke. Hori esaten erraza da, baina egiten oso zaila. Ze beharrez hitz egin beharko dugu. Beharrei hitz egiteko, bigarrena kontuan eduki behar, bigarren printzipioa, banaketarena, banatzearena, ez da? Ze behar bada nik bizi nahiko dut, 300 litrorekin, ez, egunean, ez? Asmatzen ari naiz. Baina ni bizi naizen leku horretan ez badago 300 litro ur denentzako, nik nahi dudan horrek beste batik kenduko dio ura. Ezinbestekoa zaion hori, ez? Pentsa orain zer gertatzen ari den, energiaren prezioekin, edo elikagaien prezioekin, ez da, ikaragarri igotzen ari dena. Beraz, bizitza sostengatzen duten ezinbeteko gai hoiek dira eskubide bat. Nire ikuspegitik hori banatu egin behar da. Eta sufizientzia eta banatze printzipioekin batera, badago beste banaketa bat ezberdina, baina garrantzitsua. Bete beharrena. Zaintza, adibidez, edo ugaltzea, hori ez da soilik emakumeen lana, edo zeregina, hori ere banatu egin behar da. Modu, erantzukide batean. Emakumeek bai, baina baita agintariek edo gizarte zibilak ere. Komunitateari baita gokio lan hori, eta familian uzten dugunean, ez? Familiari lotzen diogunean hori, eta daukazun diruaren arabera egiten dugunean, orduan gertatzen dena da, zaintzen dituzten pertsona horiek ez daukatela bermatuta zaintza egokia, eta ziurrenik baldintza txarretan egongo direla. Lehen esan dut, lehen gai asko Afrikatik datozela, Asiatik datozela, baina ezaztu une honetan emakumeak
egoitzetan zaintzaile diren emakume, horiek herrialde horietatik berberetik datozela. Estrakzio dago hor ere, ez da, zaintzari dagokionez. Eta azken printzipio bat ere badago, zaintzarena. Eta naiz, pertsona bati jaten ematen edo pertsonari aldatzeaz edo partela aldatzeaz. Ez, politika publikoaz ari naiz eta elkarbizitzaz, ez da? Alegia, zen nolako irizpide daukagu hor politika publikoari forma emateko, politika publika hori eraikitzeko. Estrangeria lege bat nolako izango litzateke zaintzaren ikuspegitik? Edo etxe bizitza lege bat nolako izango litzateke? Defentsa nolako izango litzateke bizitza zaintzearen ikuspegi horretatik? Elikadura sistemak nolakoak izango lirateke? Energia legea nolako izango litzateke zaintzaren ikuspegitik? Bizitza zaintzaren ikuspegitik? Bueno, ikuspegi hori erabat ezberdina da. Ze begiratzen baldin badiogu, erreparatzen baldin badiogu soilik ekonomiak nola egiten duen gora, horrelako sakrifizioaren logika batean sartzen gara. Ze edo zer gauza merezi du ekonomia aurrera baldin badijoa, ekonomiak gorra egite baldin badijoa, eta hori baldin bada sakratuena, edo zer gauza justifikatuko duzu. Alegia, etxe bat ezin badezu eduki, ezin badezu ordaindu, ezin badezu eduki, gauza bera argiaren fakturarekin, uraren fakturarekin, eta bar. Azkenean, sistema meritokratiko erraldoi bat sortzen dezun, eta hor eskubide oinarrizkoenak urratzen dira. Gure gizarteetan eskubideak ez dira betetzen eta gobernuak delinkuente bihurtzen dira ezin dituztenean eskubide horiek bermatu. Bukatzeko. Ziurrenik, gure garaiotan distopia gehiegi dago. Eta hor badago arrisku bat, ez? Ose konserbatzaile bihurtu baitaiteke. Errelato distopikoa edo non dagoen esango digun errelato hori ezinbestekoa da. Ze bate baldin badaki putzu batean dagoela ezin da hortik atera. Eta ziurrenik arazoak larriagotu egingo dira. Baina behin jakinda non gauden, ikuspegi utopikoak behar ditugu. Ez fantasiaz betetako ikuspegiak, ez. Ez dugu esango, bai, Martera joango gara danak, ez. Zertaz ari naiz ni? Irudimenaz ari naiz, lurraldean ondo errotuta dagoena, feminista, ekofeminista, gorputzetan ondo errotuta, lurraldean ondo errotuta, eta nahi ditugun zerumuga horietara iristeko moduak. Adibidez, nola funtzionatuko luke likadurak, energiak, hiriak, nola funtzionatuko hiriak, nolako izango litzateke landaguneko euna. Harremanak nolakoak izango lirateke, nola zainduko genuke elkar, nola babestuko genuke elkar. Zeri deitzen diogu segurtasuna, zeri deitzen diogu bizitza ona ongizatea. Hori guztia berregituratu daiteke baldin badakigu non gauden eta baldin badakigu zeintzuk diren arriskuak. Hori horrela izan ezean, ze gertatu daiteke, faltsua diren irtenbideak bilatuko ditugula. Eta uzalaria gotu besterik ez direla izango. Material batzuk aipatu nahi dituzke amaitzeko, horrelako gauza lantzeko egokiak direnak. Ekologistak martxak ateratzen duen guztia gomendatuko nuke, 89 galdera eta proposamen, teknika sokratiko batean oinarritutako programa bat da, ez da? Beti galderak egitea, begiratzeko ohitura ez dagoen leku horretan. FUEM ere aipatuko nuke, horiek ere material didaktiko bikainak sortzen dira, nik lotura izan du proiektu horrekin, eta kurrikuluaren zeharkatzean, uste dute ikuspegi oso egokia dela, ekofeminista da, eta ekologia politikarena, ikuspegi soziala eta aberastasuna banatzearena, esango nuke hori guztia oso garrantzitsua dela. Badago gidaliburu bat ere, Index for Inclusion izenekoa, eta nire ikuspegitik oso erabilgarria da. Halako adierazle batzuk ematen dizkigulako, jarraibide batzuk ere bai ikusteko, praktikan zerbait alde batera uzten ari ote garen, hezkuntzan.
Jose Manuel Gotirret Bastidak idatzi duen guztia gomendatuko nuke, eta hamarkada daramatzate materialak biltzen, eta esango nuke, hori altxor bat dela. Globalizazioaren behatokiaren materiala ere, bai, Kataluniakoa hain zuzen ere. Erakunde hori ekofeminismotik lanean ari da, aspaldian, hor utziko dut, mila esker zuen arretagatik, eta jakina galderarik edo baldin baduzue, edo zein iradokizun egin nahi baldin baduzue, saiatuko naiz erantzuten, eskerrik asko. Bueno, Yaio, tu capacidad pedagógica. Bueno, Yaio, zure gaitasun pedagogikoak ez du mugarik, benetan aluzinatuta nago. Hau da, ze ondo azaldu duzun, ze ondo lotuta ematen duzun, eta horrela asko zure beto asimilatu dugu. YouTubetik ere zorionak bidaltzen dizute, eman duzun hitzaldiagatik. Galdera txanda ireki nahi duzue? Mikro Jose Manurentzat. Eskerrik asko, Yaio, benetan atsegina izan da zure entzutea. Lehen egina komentatzen pasilloan. Bai, ikusten dugu zegoeretan dagoen. Son las posibles salidas, las posibles alternativas, pero hay momentos en los que... Badira momentu batzuk. Miras alrededor, yo a la mañana hablaba, ¿no?, de... Eta lehengo unean txuekan egon zen manifestaldia. 35 biktima, indarkeria matxistaren biktima daudela urtero. Eta baita ere petrolio egoerarekin, karbono gasan egoerarekin, badira momentu batzuk, dena beltz ikusten duzuna. Eta batzutan bultzada bat behar duzu. Zeri heldu die zaiok egun? Gure burua berrasmatzeko eta berriz ere bideko feminista eta ekosozialistari eusteko. Bueno, nik esperientzia bat izan nuen 2019 amaieran, aukera izan nuen 2 hilabete Txilen pasatzeko. Eta Txilen urriaren 20an, 2 hilabete egon behar nuen haun, iritsi nintzen urriaren 26an. Eta benetan leherketa bat gertatu zen. Egunaietan herrialdea kaosaren eta festaren artean zegoen. Txileren kasua aipatzen dut, ze Txile izan da neoliberalismoaren laborategi handiena. Hau da, 3 hilabete lehenago hemen planteatzen zena zen aztertzea pentsioen privatizazioa, Txilen gertatutakoa. Adibide gisa, eredu gisa ona ekartzeko. Hau da, Txile zen laborategi bat, Milton Friedmanen laborategia hemen aplikatu zen, eta ematen zuen hazkunde eta saltuenak ematen zituela Amerika Latinoan. Eta gainera Txilen egituratutako jendea kriston joia zuen. Esaten zuten, mendeak eman ditugu heziketa individualizatu batean, guztiz deskonektatuta, beti diruari lotuta, dena privatizatuta, eta hemen jendeak ez du batera jola. Eta orduan, igoera txiki bat egon zen, garraio txartelean, eta horrek ekarri zuen ondorio segundoko movida, eta agerian jarri zituen milaka ondo ez. Alde batetik zeuden pensionistak, jendea erretirora iristen zen, eta pobrezia gordinean gelditzen zen, gero osasun sistema bat zuten, jendearen minbizia detektatu eta zozketak egin bazituzten auzokoen artean ordaindu alizateko. Arreta, gero hezkuntza guztiz privatizatuta zegoen, eta txirotze handi bat, eta txikitze ekologiko handi bat. Txilek baditu sakrifizio gune handi batzuk, guztiz sarraskituta daude, estraktibismoa bete-betean, eta hemen IBEX 35 kotizatzen duten enpresa batzuk han egundoko sarraskiak egiten ari ziren iturri naturaletan.
leherketa izan zen egundokoa. Egunero ariz ateratzen zen jendea kalera. Eta gainera, bere ondorioa izan zuen, eta ondo ateratzen ez, Madrilgo martxoaren 15 bezala, zu auzo batera joaten ziren Madrilen eta jendeak ez zuen horri buruz hitz egiten. Esaten zuten, bueno, hauek eportasun sartu dira, baina beren kontua da. Ez, jende asko zegoen, hemen etzen batere masiboa, baina mugimendua masiboa zen. Edozein garraiotan, edozein lekutan, zeuden manifestaldiak. Urte osoa egon ziren manifestaldiak egiten, eta karabineroak noiz hemen ateratzen ziren, eta Pinocheteko garaiko gogora oroitzapen ikaragarriak ekartzeko, eta azkenean lortu dute aurreko konstituzioa haustea. Asamblea legegile bat sortu dute, eta parlamentuan zeuden kongresistek eratu zuten, jendeak referendum batean botatu zuten, ezezkoa botatu zuten, eta asamblea konstituyente bat sortu zuten. Roila guztia kontatzen dizuet, ze eren egun, 127 aldeko botoarekin 3 kontra eta 4 abstentzioekin, onartu zuten, konstituzio berria eratzeko esparrua edo agertokiak izan behar duela larrialdi ekologikoarena eta larrialdi klimatikoarena eta baita energiaren gainbehera eta baita ere giza eskubidena. Zergatik planteatzen dut hori? Ze Txilen gehien mobilizatu zen jendea, urriaren 19ean, edo baita ere abenduaren batean, geroago, ere bat sinestuta zeuden etzela ezertxore aterako. Eta ze gertatu zen egia esan, gazteen mugimendu ikaragarri bat. Manifestaldian lehen hilaran 13-14 urteko gaztetxoak zeuden 15-20 urtekoak. Mugimendu feminista ikaragarri handi basor eratu zen. Adimen osasuneko sareetan ere parte hartu zuten hango ordezkariek. Eta ondo eza guzti horiek bideratu egin ziren bide jakin batean eta izan zitekeen beste modu desberdin batean. Gertatu zitekeen kolpe militar bat ere gertatzea eta gaia beste modu batean ateratzea. Baina nire ikuspegitik hori etzen ala gertatu, azpitik, lur azpian, askoz ere jende antolatu gehiago zegoelako. Eta egituratuta zeudena komunitate gisa, auzoetan gauza txikiak egiten zituztenak. Eta leherketa hori iritsi zenean, gune komunitario txikiak sortu zituzten, erantzun bat emateko. Rollo hau guztia sartzen dizuet esateko niretzat funtsezkoena komunitatea dela. Nik uste dut bereziki bakarrik ez egoteko garaiak direla. Eta hori esaten dudanean esan nahi dut, antolatuta egon behar dugula mugimendu feministan, ikasleen, gurasoen elkarteetan, talde ekologista batean, Files for Future, baita ere irakasleen elkarteetan, mugitzen ari dira ere bai. Ez dakit, irakurketa kluba dena dela. Edozein espazio da garrantzitsu eta atera dezakegu denbora bakardadetik eta individualismotik ihes egiteko eta kolektiboki pentsatzeko non gauden eta zer egin dezakegun. Naiz eta txikia izan. Ze handia dena funtsezkoa da, baina handiak besoa bestalde batera tolesteko botere kolektiboa sortu behar da txikitasunetik. Eta abian jarri behar dira esperientzia laborategiak. Nik uste dut hau zurekin hitz egin dudala ben baina gehiagotan. Aurreikuspenak ikusten duzunean IPCC-ren aurreikuspenak esate baterako, edo beste alde batzutatik esaten dituzten gauzak, OTAnek esaten duna, eta Davoseko foroak, lurreko boteretsuak daudenak hoiek badakite zer daukaten aurrean eta prestatzen ari dira arazorik ez izateko. Irakurtzen duzunean, joia sartzen zaizu, baina egia da, gizadiak ez duela inoiz kolapso ekologiko global baten esperientzia izan, baina bai lurralde desberdinetan ezagutu dituzte kolapsoak, baita norbanakoen kolapsoak. Zuri esaten bali madizute batean urtebeteko bizitza duzula, urrengo gunean bizitzen jarraitzen duzu. Eta zaindu dituzu zela seme alabak bali madituzu. Eta moldatu egiten zera dituzun gauzekin. Beraz, egoera oso zailetan,
lurralde desberdinetan gauza asko egin daiteke tokiko mailan, elkarrenganako babesa, auzoetan elkarri laguntzea, konsumo kooperatibak, badakit kooperatiba ez duzula munduko elikagai sistema aldatuko, baina eskumeneko sozial bat sortzen badugu, kontziente dena gertatzen ari denaz, elkarri lagunduz, bai lortuko dugula lurraldeetan erresistentziak sortzea eta erresilientzia egotea. Niri bentsat lagundu egiten dit horrek, beste jende batekin antolatzea eta esatea. Bueno, hau joango da doan lekura, baina bitarte, nik aldudan hobekien pasako dut. Alegría en la insistencia, claro que sí, que no nos falta. Poza insistentzian, hori ere behar dugu galderan bat, komentatu duzunaren arira, Txilen, autobus txartelaren ondorioz gertatu zena, zer ari da gertatzen hemen Espainian argiaren kontuarekin ematen du, pixkanaka temperatura igotzen ari dela, eta inorrez garela kalera ateratzen. Pentsatzen hasi naiz, nolabait, gurekin esperimentatzen ari direla jakiteko non dagoen gure kitxo puntua, nahikoa da puntua, ze honek ere entrenatu egiten gaitu ikasitako indefentsio baterako. Nik uste dut jauzi puntuak ezakizu inoiz non dituzun bifurkazio puntu horiek. Hau da, 15 emeko jauzia. Ni han nengoen manifestaldian Madrilen egun hartan, eta kaina bat hartzera joan ginen maniaren ondoren, eta gu geunden taberna horretan, Portal Solen izkinan, kide batzuk etorri ziren esatera, aizue poliziak gazte batzuk harrapatu dituzte eta goazenara ea laguntzen diegun. Han sartu ginen, bi karpa egon ziren, eta bapatean jendeak esan zuen. Hemen ez gea hemen di joango eta hemen lehengo dugu. Eta beraz, hilabetez egon zen kanpaina horretan eta gero auzoetara erretiratu zen. Hau da, etzen leherketa bat izan Txilen bezala, baina une horretan nire ikuspegitik azken urteetan izan da inflexio puntu garrantzitsuenetako bat nazioarte mailan. Hasi ziren arabiar udaberriak, gero etorri ziren okupa de Wall Streeteko okupa, Europan ere gertatu zirenak, eta ezakizu zehazki, egia da, manifestaldian gauza oso gori ikusten zela, baina etzenekin noiz gertatuko zen jauzia. Ahora mismo está habiendo mucho por debajo. Energiaren kasuan, esate baterako, Katalunian, prekarietate energetikoaren kontrako mugimendua, ez du izen hori, baina ez etortzen subiranotasun energetikoaren aldeko kanpainan ILP bat atera zuten. Eta Katalunian adibidez ezin zaio jendeari argia moztu, ez badira gizarte zerbitzuekin harremanetan jartzen. Beste leku batzuetan, orain etxegabetzen plataforma konektatzen ari dira argi mozketen plataformekin, eta hor erresistentzia handi bat sortzen ari da. Noiz lertuko den, ez dakigu, baina orain badago egundoko bidegabekeria argiaren prezioekin. Eta nire ikuspegitik naiz eta oraindik ere estatalizatu enpresa bat, eta nik uste dut egin behar dela, energiaren enpresa publiko bat sortu behar dela, baina arazoa da gasen prezioen igoerak ere zerikusia duela gasaren gainberarekin. Eta gero arazoa, autofabrika asko geldituta daude, ez daudelako mikrotxipik. Eta hor, eraikuntza gaien prezioak ere asko ego dira, elikagaiak ere bai, ongarriak ere igo egin direlako. Hau ze izango da, gailur bat? Ez dakigu. Ze prezioek ere zerikusiak dute gainberarekin, baina baita ere akaparatze espekulazio mugimenduekin. Baina gora eta bera ibiliko gera eta goranzko joera erakutsuko dute. Noiz lehertuko da? Ez dakit. Baina uste dut
evidenteak direla ondo ezaren zantzuak. Makro botelloira joaten diren eskamutilak poliziaren kontra egiten dutenak egundoko ondo eza dute barruan. Eta beste mobilizazio batzuetan gazteak aurrean jarri dira. Hau da, leku batzuetan pertsona batzuk eskuindar muturrekoaren tesiak bere egiten ari dira. Eta migrantei aurpegiratzen dietena gauzak, ondo ez baten adierazlea. Hau da, kulparik ez duten bat seinalatzen dutenak, beraz hor erronka handi badugu. Antolakuntza erronka dugu, baina pedagogikoa ere bai. Hau da jendearekin landu berreko gauzak guztiak. Nik uste dut adibidez Frantzian txaleko horiekin gertatu zena natura izaera hori duen zerbait izan zen. Hasi ziren dieselaren prezioaren igoeraren aurka, neurri ekologiko ustezko batean, klase perspektikari gabe egiten dena, hau da, zuk nahi duzunean ekologikoa konpondu, baina beti ere ia ikuspegi ekofascista batetik. Hau da, ordaindu dezakenaren eskubideak babesten dituzu, baina ukatu egiten diozu ordaindu ezin duenari. Nik asko ospatu nuen ekologista nintzen, baina asko poztu ninduen txaleko horien movida. Baina gero ere kombinatu egin da hezkuntza publikoaren defentsarekin. Hau da, eman zaio oso buelta interesantea. Eta ez dakigu zer dagoen idatzita, eta zer ikusi handia izango du antolatzeko izango dugun moduarekin eta egiten dugun lanarekin. Galderarik? Yo aprovecho para una última. Nik azkena egiteko aprobetxatuko dut. Lehen komentatu duzu erauzketa estrakzio politika hori, intersekzionalitate hori zaintzan, nola etortzen diren beste herrialde batzuetako emakumeak beren familiak seme-alabak utziz, beren gurasoak utziz, adinekoak utziz, gureak zaintzeko. Niri benetako ankerkeria iruditzen zait. Hain naturalizatua dugu, hain normalizatua dugu, zer egin dezakegu? Hau da, kontziente garen pertsonak, zer egin dezakegu? Behar bada oinarritik ezin dugu aldatu, baina zer egin egoera honen aurrean? Hau da, gurekin bizi diren emakume hauek kasuan nola egin dezakegu tokatzen zaigun partea, baina ez du karitatean sinisten baizik eta alderdi horizontalean eskua eman elkarri baldintza beretan. Zer egin dezakegu? Un tema que tiene que ver la parte más política, que tiene que... Hor badago alde politiko bat, eta esan nahi du aktiboa gauden tokietan duintasunaren agenda sartu behar dela zaintza arloan. Eta baita ere, tratamendu ez arrazista bat ematea. Hor ere, zaintza lana aztertzerako orduan. Hemen, Gipuzkoako Aldundian lan bikain bat egin zen, politika publika arloan zentzu horretan. Ez dakit aurreko legealdian edo aurrekoan izan zen. Zuzendari bat izan zen, berdintasun zuzendari bat, Laura Gomez, uste dut. Emakume feminista, ekofeminista, eta hauxe egin zuen. Saiatu zen agenda publikoan auzi hori guztia sartzen. Eta orduan politika publikoa egin zuen, esate baterako, kooperatibako sortzeko ekinaldian emakumeen aldetik eta baita ere gizonezkoak zaintzan parte hartu nahi bazuten. Bermatuz, hainbat kontratu sortuko zirela eta kontratazio publikoa egingo zela bermatzeko zerbitzu publiko gisa kontratatzeko bakarrik irabazi asmorik ez zituzten enpresak, askotan kooperatiba horiek izaten dira ekimen sozialekoak, eta beste alde batetik ez merkantilizatzeko zaintza, eta bestetik gainera ordaintzeko eta bermatzeko emakume horien kontratazioa duintasunez egiten zela. Baita ere, hainbat politika publiko egin ziren prestazio batzuk sortzeko, pertsona zainduarentzat eta ez zaintzailearentzat, ze zaintzailearekin gertatzen dena sarretan jadanik ordaintzen baditzutu ematen dute ezinbestean egin behar dutela. Beraz, bermatu alizateko
etxean zaintzaen gelditzen zenak, egongo zirela emakumeak planteatzen zutenak etxean egon nahi zutela zaintzen, baina egin zezatela duintasun baldintzetan. Gainera, eraldaketa garrantzitsuak egin ziren zergetan, baliabideak izateko hori ordaintzeko. Eskua sartu zen esplotatzaileak ziren enpresa batzuetan, beraz, politika publikoaren arloan badaude gauza batzuk eginak, gero zoritxarrek desmuntatu egiten dira, martxan jarri dituztenak jadanik ez daudenean, baina balio dute elementu gisa eta gida gisa. Gero, esate baterako, lan egin dezakegu, ezaket jarraitu duzuen. Nik Euskal Herrian egon dira potentenak nire ustez, baina egon dira mobilizazio handiak, erresidentzietako, egoitzetako emakumeekin eta arrakasta handia lortu dute, resistentzia kutxa handia lortu dutelako, izan dutelako, eta baita ere greba luze horretan, horietan, enpresa batzordeak eta emakumeak aliantzak ezarri zituztelako, pertsona zainduekin eta baita ere senideekin. Hori funtsezkoa iruditzen zait. Hau da, lan egitea ulertzeko nire amak ezin duela, ez dela inoiz ondo hartatua egongo egoitzan, goizete jaiki behar duenak 5 minutu besterik ez dituenean lan hori egiteko. Edo etengabe langileak aldatzen dituztenean kontratua iraungeala. Beraz, gauza horretarako babesa funtsezkoa da. Ze batzuetan greba bat sufritzen dugunean, gure jarrera izaten da, beren eskubideen aldera egiten duten aurka jartzea. Eta orain planteatuko dut zerbait, nik uste dut bakoitzak bere komuna garbitu behar duela. Hau da, badaude elkarte batzuk, emakume elkarte batzuk, garbitzaileak, etxeko langileak direnak, eta defenditzen dutenak etxeko lanak egon beharko lukela funtsean lan hori egin ezin dutenentzat. Norbaiti ordaintzea zure komuna garbitzeko merkea baldin bada zuri gustatzen nahi zaizun hori egiteko, hor badago arazo garrantzitsu bat. Eta ze gertatzen da? Horietako emakume askok lanak egiten dituztela, familian egin nahi ez direnak balioa emanetzaienean. Eta hori arazo oso handia da. Hau da, etxea garbi izatea, elikagaiak prestatzea, normalean ez da lantzat hartzen eta ez du baliorik, naiz eta ezinbestekoa izan. Egon dira eztabaida politikoak, non ni gogoratzen naiz azken hauteskundeetan, eztabaida batean, alderdi politiko bateko pertsona bat zegoen, eta bazegoen etxeko langileen ordezkari bat, eta ordezkari politikoak esan zuen ezin zuela soldata hobea egin ipurdia garbitzea besterik ez bazekien. Esan nahi dut, nik niri, hau da, norbaitek bere burua ezin badu garbitu eta garbitua baldin badago, badala zerbait. Baina besteak zaintzen lan egin duen pertsona batek badakia askoz ere konplexuagoa dela, elikatu behar dela, botikak eman behar direla, pendiente egon behar duzula. Nik oso ondo ulertu nuen behin, bilera batean egon nintzen, behin batean, eta ekuatoreko emakume bat zegoen, jadanik Madrilen bizitzen, emakume hau 31 urtekin etorri zen, bazuen erizain titulazio bat hemen konbalidatzen ez ziotena, eta 140 bat urte zituen orduan. Eta interna gixaran egiten zuen. Eta emakumerrek esaten zizun, lan honetako gauzarik gogorrena ez da bakarrik ordaintzen dizutena. Okerrena lan honetan da 31 urteteatik beti bizitza berbera egitea 24 orduz egunero 2 arratsalde kenduta. Eta 85 urteko pertsona dementziatu batenan eginez. Imaginatzen den ere buru 31 urtekin, 32 urtekin lan hori egiten egunero. Hain gogorra da, hain fisikoki eta emozionalki benetan ikaragarria da. Eta ikaragarria da lan horiek oso hain gaizki ordainduta egotea. Eta hain arauketa gutxi izatea. Beraz, hor dugu lan handi bat egiteko. Eta nik egia esan uste dut
produkzioa eta erreprodukzioa dara bizitzaren bi parte eta sartu egin behar dela eguneroko bizitzan. Zalantzari gabe. Eta banatu zaintzak. Bai, beti pertsona beraren gainean erortzen bai dira. Bueno, jaio, eskerrik asko, plazer handia izan da, txalo bero bat jaiorentzat.